Uste, momentua dela liderazgo politiko batzuk sendoak izateko, gizarte zibilak ere eta gizarte zibil horretako eliteak ere bere iritziak plazaratzeko, eragile sindikal eta sozialak herri bezalako apostuetan egiteko, eta jokaera, piemotzeko jokaera horiek, eta ni uste dut unea dela ardura handiz jokatzeko. Nire ustez, despolitizazio sensazioa ondila izaten ari da, ez. Manterak nahi zenetik eta, bueno, aztertuta biskate gizartean nola hauen, nibain nabaritzen dut despolitizazio hori, kuriosoa da, porque Euskal Gizartea oso politizatuta izan da, momentu batean, eta etorri gara fase batera nun politikaz hitz egiteko benetan, politikaz hitz egiteko pues, bueno, nahiko zaila izaten da, eta politikaz hitz egitea gainera termino sakonetan. Ni bai ikusten dut horretaz urruntasun maila bat eman dela. Euskal Gizartean dagoen sare organizatiboa ikaragarria da, baina nire ustez badago dinamika sektorial asko prozesu politikoarekin lotuta ez daudenak. Hemen ardatz nagusia ardatz nazionala da, eta betik dinamika sektorialak, ekonomikoak edo beste motakoak betik izan dira proiektu nazional bat elikatzeko dinamika bat, eta ni bai ikusten dut kasu askotan dinamika sektorialek bere bide propio egiten dutela eta ez dute elikatzen bueno, herri bezala daukagun proiektu politikoa. Ni uste dut mugitzen ari den guztia estatu aparatu direnak, podere judizialak, guardi zibilak, ambito mediatikoa, sektore faktiko ekonomikoak, lortzen ari den nazionalismo espainiar evoluziok horik nahiko argik sustatuta esparru batzutatik, azkenean guzti horrek erakusten diguk estatua badator. Guk aurrera begira hiru ideietan labur biltzen dituguk gure jarduera. Alde batetik lortu behar duguk herri bezala barruko sinkronizazioa hiru eremuetan, sujeto nazionala indartzen. Beste aldetik barrura o kanpora begira lortu beharko genuke kanpoko sinkronizazioak Kataluniarekin, bi gehiengo demokratikoak estatuaren aurrean jarriz, erabakitzeko eskubide arekin ardaz moduan funtzionatuz, eta gero European estrategia bat eraman behar dugula koordinatzen, beste errealitate ekin ere, Eskoziar, Korsika, Flandria, eta ni uste dut barruko sinkronizazioa, kanpo sinkronizazioa eta Europar estrategia horretan badaukaguk elementu nahikorik herri bezala gehiengo politiko, sindikal eta sozial bat gauzak bideratzeko, martxan jartzeko. Bueno, independentzia da gure helburu estrategikoa, ez daukaguk unionetan indarko relazio nahikorik horretarako, baina guk herri bezala gaude fase batean nun hiru esparruetatik sujeto nazionala indartu nahian eman dezakeguk urratz kualitatibo batzuk kasu honetan hegoaldean estatu espainolarik begira beste harreman eredua ikuspegi soberanistarekin planteatuz. Guk argiak daukagu gure planteamendu estrategikoa zein den, eta saiatuko gera jendeari esaten ez dakit, alternatibarik onena
termino kultural, ekonomiko eta sozialetan euskal estatua sortzea dela. Baina bueno, hori izan behar da masa dialektika batean sortu beharreko bueno, atxikimendu dinamika. Baina guretzako importante izango da gaur kaian dagoen itsasontzi hori ateratzea. Prozesua martxan jartzea. Borroka ideologikoa eta masa borroka zabaltzeko ibilbide horri jakin behar duzu. Osea, lortu behar da helako 100.000 afiliatu argi barneratzean burujabetzaren aldeko apostua. Argi barneratzeak mobilizatu behar dela. Labeko 50.000 berdina. Eta gorputz organizatibo horrekin lan transversala egitea langile mugimenduan gizartean. Osea, burujabetza aldarrikatzea, planteatzea, gero guzti hori, ibilbide horri baten baitan, planteatzen ez bada eta zabaltzen ez bada dinamika propio bat, bueno, gorputz hori lortzeko, pues azkenean, pues, bueno, ez daukak eraginkortasunik eta ez da somatzen benetan bueno, zurek konpromisoa helburu horren alde non geratzen da. Guretzako konpatible izan behar dela. Unionetan herri bezala daukagun erronka hau konpartitzea beste kultur politiko eta beste esparrok sindikal eta sozialekin eta gero nik defenditzen jutea nire planteamentu estrategikoa, bai politikoki, bai terminoak sozialetan. Dikotomi horik planteatzea, inkompatibilizala, ez dut ulertzen. Ez espero dut, ez dakit. Baina nik bai ikusten dute badago PNV-ko jende asko, oso kezkatuta egoerarekin, eta oso kezkatuta azken garaia hauetan, Euskal Herritik, komunidad autonoma edo emandako erantzun motarekin eta egindako aliantza motarekin eta herri bezala galtzen ari garen interlokuzioarekin. Erabakitzeko eskubidea eta bizkar hezur bat euskal eskala demokratikoa eraikitzeko. Gure podere kompetentzial guztia ari ez dakite zentzua emateko, aldebikotasun hori erreala izateko. Eusko Alderdi Jeltzalea hasieratik planteatutako ez dakite proposamena badirudik legearen baitan izateko, konstituzioaren baitan izateko erabakitzeko eskubidea margotzen dela edo ordezkatzen dela erabakitzeko eskubidearen ariketarekin, ariketa praktiko batekin, ez? Eta guk uste dugu nazio aitortza eta herri bezala daukagun eskubidea gure harreman politiko eta sozialak erabakitzeko, gure etorkizuna definitzeko bai kanpora eta barura begira, hori ezin da kamuflatu. Hori da benetan harreman eredu berri baterako bizkar ezurra. Konstituzioa ezin da izan euskal herritarrentzat espetxe bat, espetxe legal bat, instrumento legal bat etengabe gure borontateak baldintzatzeko. Horregatik guk ere esaten dugu printzipio de legalidad eta printzipio demokratikoa. Printzipio demokratikoa betik egon behar dela, bestela legalitatea bihurtzen da trampa bat, bihurtzen da espetxe bat, zertarako estatus berdinean jarraitzeko. Etak hartuko duen erabakiak aldaketa estrategikoa sakontzeko izango dela eta bestaldetik ezker abertzaleak hartutako bidea indartzeko izango dela.
zentzu horretan konbentzituta nago gerek eta kartuko duen erabakia lagungarria izango dela girok berri bat sortzeko nun presoen eskaerak eta gizarte honen eskaerak bueno, bete alda daitezela. Ni uste dut beste fasea, bueno, beste momentuan sartzen ari garela. Urtarrileko manifa izan zen flash importante bat, baino gero Ipar Euskal Herrian mobitzen ari dena, eta presoen gaiarik prozeso politikoarekin lotzeaz gain saiatu behar gara Espainiako gobernuarik izan dako tresna baldintzatzaile horik eskuetatik kentzea, ez? Ez dugu konpetitu beharren protagonismo terminoetan, nire uste dut hemen sufrimentu asko daula, eta sufrimentu hori bukatu behar dela, beste egoera politikoan gutxienez termino hoetan sartzeko, eta ardurak hori hartzea eta sufrimentuarekin bukatzea, presoak askatuz hori ezinbesteko faktore bat izango da horrengo hilabetea. Zintzoak izan behar garela. Eta denok azken 60 piko urteetan eta bueno, gertatu den guztia mahai gainean jarri. Eta ardura guztiak mahai gainean jarri. Eta gertatu den guztiarekiko bueno, benetan ariketa mankomun bat horretaz egitea, gu prez gaude. Ez gaudela prez egitea batzuek nahi duten hausnarketa autokritiko bat egitea, guk hemen eragile bakar bat izango bagenu bezala, eta gainera eragile horik kontesto otika kanpo egon baliz bezala.